Larrialdi egoera baten gagoz, eta udaletik hainbat neurri hartu duguz, eta Eusko Jaurlaritzaren irizpideak jarraituko duguz aurrerantzean bere. Mungia herri solidarioa da, eta arduratsua, eta oraingoan ere holan izango da. Arduratsua, bakoitzak egin behar dagoena egingo dugulako, batez ere, etxean geratuz. Eta hori solidarioa izatea bere bada. Badakit, zorionez, mungiar asko gagozala laguntzeko prest. Laguntza hori, era antolatu baten egin behar da. Udal zerbitzuak, osakidetza, ertzaintza, gizarte zerbitzuak eta babes zibilagaz batera. Horregaitik, bolondrez izatea gura dozuenok, udalaren sare sozialetan eta web horrian topatko dozue zuen izena emoteko erea. Gogoratu, erantzunkizunez eta lasaitasunez jokatu behar dugu. Kanal ofizialetan agertzen den informazio eta gomendioak jarraituz. Mungiarrok, beste hainbatetan lez, jakingo dugu egoera oneri aurre egiten. Mesedez, etxean geratu gaitezen. Eskerrik asko.